Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Irrisarri landetik Xabi Legorburu izango dugu 13. denboraldiko berritasunei buruz hitz egiteko. Ondoren, Asena elkartetik Itxaso Biltxez izango dugu endometriosioaren ikusgarritasunaren inguruan hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1516an, Nafarroako Pedro Mariskala entregatu zen erronkarin, bere 18 kapitainekin batera, Nafarroako erreinua berreskuratzeko altxaldian. Bilalba koronel espainiarrarekin tratua egin zuten. Mariskala entregatzen bazen, gainerako soldadu nafarrak aske utzi behar zituztela. Simankasen izan zuten preso, 1522an ziegan hilda aurkitu zuten arte. Pedro Mariskala zen esperientzia eta balio handiena zuen militarra nafar legistimisten artean, eta bere atzematearekin erresuma berreskuratzeko aukerak apaldu egin ziren. 1962ko egun berean, Kiski, Miski eta Kaskamelonek lehen emanaldia egin zuten Donostiako Kresala elkartean. Xabier Otaegi, Jose Ignacio Ansorena eta Andoni Ezeiza izan ziren pailazo horien atzean zauden pertsonak. Eta frankismo betean aurrentzako euskarazko entretenimendua eskaintzea zen euren xedea. Garai haietan antolatzen ziren aurrentzako festetan ez zela aurrentzat propio ikuskizunik egiten iritzita, horretan hasi ziren haiek. Hainbat hamarkadetan zehar, milaka aurre euskaldun alaitu dituzte aurrez aurre zein ETB bateko saioekin, txirri-mirri eta txiribitonen izenean. 30 urteren ondoren, 2002an, senarrik gabe haurdun geratu izana egotzita, harrika hiltzera zigortutako Safia Hussaini aske utzi zuten Nigeriako Shariaren epaitegiak. Nazioarteko zein Nigeriako gobernuaren presioek bultzatu zuten zigorra bertan bera uztea. Oraindik harrikatzea legezko zigorra da hainbat herrialdeetan. Azkenik, 2016ko martxoaren 25ean, ekintzaile feministek Eliza Katolikoaren isiltasunaren prozesioa boikotatu zuten Bilboko 7 kaleetan. Aste santuan egin ohi duten prozesio horren ibilbidean paratutako bozgorailuetatik emakumeen orgasmo hotsek apurtu zuten isiltasuna. Lurrean, misogino eta fasistak gure kaleetatik kanpo irakur zitekeen, eta prozesioko parte hartzaileek plazerezko oihuen erdian, hasierako blokeoaren ostean urduri egin zuten alde, soinuak nondik zetozen ulertu ezinik. Abortuaren inguruko eztabaida bizien testu inguruan izan zen, Bilboko Mario Izeta apezpikuaren jarrera atzerakoiek auspotuta. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegunean, O diosas amadas, emakume idazleak beren literatur ikonoen aurrean. Silvia Hidalgoren Adelaida García Morales, mistizismoa, dolua eta desira. Kondestableko zibiboxean 7, edukiera bete arte doan. Ostiralean, 27an, Pompeloko zibiboxean A Fuego antzerki bakarrizketa izango da La Bella Oteroren eskutik, arratsaldeko 7:00. Larun batean, eguerdiko 12an Arrosadiako zibiboxean euskeraz, eta arratsaldeko 6an Pompeloko zibiboxean gazteleraz, Sorgina Txirulinaren eskutik musikaren bidaia ipuin kontaketa. Doan, edukiera bete arte. Azkenik, igandean, koro zikloa, Koral Media Lunaren kontzertua Kondestable zibiboxean, arratsaldeko 7:00. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Estatuak Castejon eta Iruña arteko abiadura handiko trenaren kostua 1.600 milioitan kalkulatzen du. Lehenengo puntuan, Garraio Ministerioak ez du gauzatzeko eperik eman. Bigarren puntuan, Nafarroako zati guztiak eraikuntza fasean edo aurretiazko azterketa fasean daude. Hirugarren puntuan, aurrekontuak ez du barne hartzen kaberako konexioa, eta hori askoz garestiagoa izango da. Argazki nagusian, Cristina Delgado, Adanoko presidentea, eta Jokin Ventosa, Adonoko kidea eta leuzemia izan zuen nerabe baten aita. Honen titularrean, inor ez dago prest bere seme-alabari minbizia duela esateko. 2025ean Adanok 134 familia lagundu zituen Nafarroan, gaixorik zeuden aurrekin,
horietatik 28 lehen aldiz. Eskuineko berrietan, Volkswagenek 200 langile inguru kontratatuko ditu aldi baterako bere ibilgailu elektrikoak merkaturatzeko. Azpian, Kongresuak UPN-ren laugarren xedapen trantsizionala kentzeko trikua baztertu du. Ondoren, Zizurko irakasle ohia ateak itxita epaitu dute emakumeak grabatzeagatik. Azkenik, Jose Sakristan aktoreak dio, badira Stalin, Franco eta orain Trump txalotu dituzten pertsonak. Horiz, batetik, bikoteen finala. Joseba Ezkurdia atzelariak dio, duela urte eta erdi erretiratu nintzela uste zuten. Eta Jokin Altuna aurrelariak dio, lauterdia tortura izan zen niretzat. Bestetik, Xotak lau inbertitzaileren interesa erakartzen du. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 85.000 euro baino gutxiago fakturazioa duten autonomoek ez dute beza ordaindu beharrik izango. Juntzek baldintza hau ezarri dio gobernuari krisiaren aurkako dekretua salbatzeko. Irudi nagusian, herrian dagoen egoeraren aurkako protesta elkarretaratzea. Honen lerroburua, Herriberri 0-3 urteko adin taldearentzat mobilizatzen da. Haurtzaindegi pribatu bakarra etorkizunean ixteagatik eta alternatiba faltagatik kezka. Eskuineko berrietan, Arizkurenek ukatu egiten du itxurazko enpresa bat izatea eta enpresa estalkirik izatea. Ondoren, UPNek, PSNek eta PPek korrikaren finantzaketa etetea eskatu dute eta gaitzesten ez badu. Azpian, Zizur BHIko irakasle ohia epaituko dute emakumeak grabatzeagatik. Azkenik, Ibarrolak, UPN, 20.000 etxebizitza mobilizatzeko plan bat proposatu du. Goiko berrietan, Martin Azpilkueta, Iruñeko merkataritzako 600 metro. Bestetik, Viktorren urte meteorikoaren gakoak. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Epaileak Amaia Zabarteren auzia itxi du, ertzainen lekukotzan oinarrituta. Lehenengo puntuan, argudiatu du ezin dela jakin foan batek zauritu zuela, eta auzitan jarri du ertzain batek ostikoz jo izana. Naiz eta lekuko batek baieztatu zion eta irudiak dauden. Bigarren puntuan, 2024an larri zauritu zuten Zabarte, Realaren eta PSG-ren partida baten aurretik izandako liskarretan. Helegitea jarriko dute. Argazki nagusian, 11 mobilizazio egin zituzten atzo Argentinan, egiaren eta justiziaren aldeko egunean. Estatu kolpea jo eta diktadura ezarri zutela 50 urte bete zirenean. Irudian, Buenos Airesen diktadurak eragindako desagertu eta hildakoen bila segitzen duten memoriaren aldeko elkarteek, Javier Mileiren gobernuak estatu programa horretarako finantzabidea murreztu badie ere. Honen titularrean, Argentina, mende erdi egia eta justizia bila. Eskuineko berrietan, Tubos Reunidosek lan erregulazioa aurkeztu du, eta 285 langile kaleratzea proposatu du. Azpian, Irungo irakaslearen kontrako akusazioak berretsi dituzte auzitegian deklaratu duten guztiek. Ondoren, Nafarroako patronalak uko egin dio sindikatuekin gutxieneko soldatari buruz negoziatzeari. Azkenik, instituzionalizazioan urratsak egiteko eskatu dute Fundazio Abertzaleek. Beheko berrietan, funtzio publikoan izan dira urrakete gehien hizkuntza eskubideetan eta ez dago bermerik. Ondoan, irudian, Joan Gorriti omendu du korrikak, lekukoaren egilea. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Amaia Zabarteren kasua goiz itxi du Donostiako epaileak. Magistratuak dio ezin dela frogatu Real Sociedadeko zalea apar proiektil batek jo zuenik. Ez da, bideoak gora behera, ertzain batek lurrera erori ondoren ostikoka eman ziola ere. Argazki nagusian, Lapurdik korrikarekin dardar egiten du, eta gaur Gipuzkoa zeharkatzen du. Goizean, Nafarroa iparraldean ibili ondoren, euskeraren aldeko mobilizazio herrikoi masiboa Lapurdira sartu zen, eta bertan eman zuen egunaren gainerakoa, jendetza handi batek lagunduta. Arratsaldean Baionara iritsi zenean jendetza handia bildu zena. Tartean, Tubos Reunidosek kaleratze plana aurkeztu du 285 kaleratzerekin eta sindikatu akordiorik gabe. Bestetik, Lauren Perpina Ibanen kronika, erreskate taldeak Israelen suaren epean Libanon.
Eskuineko berrietan, maiatzaren 8an izango dira Atletikeko bozak. Atletikeko presidentetzarako hauteskundeak maiatzaren 8an egingo direla iragarri zuen atzo Jon Uriartek, egungo presidenteak eta hautagai izango denak. Bestetik, Jokin Altuna eta Joseba Ezkurdia pilotariek bikotekako txapelketako finalistek diote. Ez goaz final honetara arratsaldea pasatzera bakarrik. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Apirilaren 9tik ekainaren 25 egin ahal izango da errenta aitorpena. 2025ari dagokion errenta aitorpenak badu data. Apirilaren 9an hasiko da epea eta ekainaren 25 arte aukera izango da aurkezteko. Aurten berrikuntzak ere txertatu ditu Ogasun departamentuak. Errenta maila txiki eta ertainek gutxiago bideratu beharko diote Ogasunari. Auto elektrikoek eta etxebizitzek ere aldaketak izango dituzte beste zenbaiten artean. Ogasunak errenta aitorpena egiteko unea iristeko delarik xehetasun gehiago emango ditu agerraldi batean. Eskuineko berrietan, Goian, Oskar Sada. 5 urte barru iesa dutenen 175ak 50 urte baino gehiago izango ditu. Iesa duen adineko pertsona baten inguruko Piruletas film laburraren proiekzioa eta solasaldia antolatu dute Iesaren kontrako batzordeak, Arrotuk eta EH Gamek martxoaren 25an Iruñean. Behean, Almodobarren azkena, sortzailea bere ispiluaren aurrean. Pedro Almodóvar zinemagile espainolaren 24. filmari erreparatu dio Gontzalagotek bere azken sekzioan. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Xabi, zer moduz? Apa, Geixo Marcos, oso ondo, mi esker. Gaurkoan irrisarri landetik, etorri zera. Dagoeneko 13. denboraldia irakita dezue, baina aurten badituzue berrikuntza batzuk, pixka bat kontatuko ditugunak ero. Lehenik eta behin konta iguzu ez dakienaren zer den irrisarri lan, favorez? Ba, irrisarri lan, resort rural bat da, bale? Bertan aurki ditzakegu alojamenduak, bordak, mendian, hotela, aterpetxea baita dugu. Gero baitugu 2 jatetxe, bai? Eta abentura parke bat dugu, baita, eta bike park bat. Bertan tirolinak, arborismoa, jeitxera pistak, bizikletakin egiteko jeitxera pistak. Beraz, hori, aktibitateak, alojamendua eta hostalaritza biltzen du. Dagoeneko 13. denboraldia badira urte asko, zer esan nahi duzuentzako oneraino iritsi izanak? Ba, prozesu on bat, nik uste. Hori, zuk esan bezala, 13. denboraldia hasi dugu, martxoan. Eta, urtetik urteetara aldaketak egon dira, departamentu guztietan, eskaintzan baita, hasten joan gara, lantaldea baita sendotzen, ikasten, bezeroi esker baita ikasten, lan askorekin, baina ilusioarekin hasi dugu aurtengo denboraldia. Nola aurre ikusten duzu denboraldi berri hau? Ba, egia esan, motivazio askorekin eta ilusio askorekin. Zuk esan bezala, aldaketa batzuk sartu ditugu gure eskaintzan, eta hori, probatzen hasi gara, jada, eta aber nola funtzionatzen duen. Egia esan, oso motivatuak eta ilusio askorekin. Irrisarri lan martxan jarri zenean, orain dauden aktibidade, jatetxe eta aterpetxe edo hotel guztiak zeuden edo formatu txikiagoan egiten zen?
Ez, hasi zenean, 2014 urtean hasi zen, Irrisarrilan, eta txikioagoa zen berez, bale? Borda gutxiago, eskaintza aldetik baita ez genituen hainbeste aktibitate, bale? Urtetik urtetara jungara gehitzen eta kentzen, bale? Azkenean baita ikusten zer funtzionatzen zuen, zer ez, horren arabera jungara gehitzen eta kentzen. Tabernen kontura berdina jarraitzen dute, bai geroago egin zen baita ere miradorea, hor bertan eskontzak, ekitaldiak eta bar egiteko, ospatzeko, eta handitzen joan da, egia esan. Baina, aktibitateen kontutara hori gehitzen, kentzen, pixkat horren inguruan. Eta zein da azken urteetako bilakaera honen zuen balorazioa? Egia esan, azkenean balorazioa enpresa guztiak bezala, pixkat ikusten, bezeroak ze baloratzen duen, ikusita aldaketak egiten eta pixkat zehazten. Azkenean 13. denboraldia, urteak daramagu, dena bezala, zerbait funtzionatzen baldin badu, aurrera eramaten dugu, eta zeozer aldatu baldin bada, onerako aldatuz joan da. Eta Irrisarrilandek zer eskaintzen du Nafarroako, ez soilik Nafarroan, kokapenagatik ere, baditu gertuago ez eskualde batzu, baino, zer eskaintzen du Euskal Herriko aisialdian, zein dauka berezitasuna? Azkenean, hori, batzen ditu hainbat zerbitzu gune berdinean. Eta nik uste hori oso bereizgarria dela, berezia dela. Azkenean hori, Irrisarrila iristerako momentuan, kotxea utzi edo autobusa utzi, eta hor bai alojatzeko, bai kafetxo bat hartzeko, bai jateko, bai bizikletan ibiltzeko, bai ibiltzeko berez, baitugu hainbat ruta, baita disgolfa, orain futgolfa, zelaiak ditugu. Orduan, hori tiro bat egiteko, pixkat gune berdinean beste tokira joan gabe, aldituzula hainbeste ekintza edo zerbitzu euki. Eta zer da jendeak gehien bilatzen duna horietatik? Zerren bila joten da jendea? Badugu denetarik, azkenean aste eta artez gehien bat, orain lan egiten dugu, bai eskolekin, enpresekin eta aurten hasi garaia bezero partikularrekin alojamenduak eskaintzen. Berez, taldeak etortzen dira, bikoteak, familiak, gero asteburuetan baita parke irekitzen dugu bezero partikularri, orduan gazteak baita etortzen dira, nerabeak, familiak, alojamenduetara, abentura parkera, gero baita zerbait ospatu nahian edo urtebetetzea, edo eskontza bat, edo dena delakoa, hori baitugu eskaintzak bertan bai asteburuetan hori eskaintzeko. Gaur egun ze garrantzi du naturarekin lotutako esperientziak eskaintzea? Gure ustez oso garrantzitsua. Azkenean bizitza oso azkarra doa, gizartea baita, jende asko hiriburuetan edo hirietan bizi da, eta azkenean hirietatik ateratzea eta naturarekin konektatzea eta konexio hori izatea gure ustez abantai asko ekartzen ditu, bai, gizartera bezala edo pertsona berara bezala. Orduan, guk hori saiatzen gara eskaintzen, ez? Pixkat gure egunerokotasunetik aldentzea eta deskonexio hori hiriarekin edo pixkat zaratarekin deskonexio hori izatea eta naturarekin konektatzea. Eta hori, pixkat hori saiatzen gara. Zango zenukete lortzen dezuela bezeroek hori sentitzea eta deskonexio hori lortzea eta... Bai, guk uste baietz, eta bezeroek baita hori transmititu digute eta transmititzen ari dira, berez. Orduan, gure ustez bai, azkenean gure eskaintza horretara dijoa, bai, baitugu adrenalinako edo
ez dakit, sentimendu aktibitate horiek, ez, tirolina, arborismo, eta holakoak arnesa hartu eta adrenalina hori sentiarazten dituzten aktibitateak, baina aldi berean esaten duguna, baitugu rutak, ibiltzeko, lasai-lasai, ez da dena adrenalina, azkenean bilatzen dugu oreka hori eskaintzea. Berrikuntzei begira, okerrez banago berrikuntzetako bat da Aventura Pro izeneko zerbait. Zer da zehazki Aventura Pro? Aventura Pro sarrera, Irrisarri Aventura Pro sarrera, aurten eskaintzen hasi gara. Eta berez da, pixkat, aske sentitzea, ez? Pixkat, azkenean bezeroa edo irrisarrira etortzerako momentuan, bera erabakitzea une oro zer nahi duen egin. Azkenean, sarrera horrekin, tirolinak, arborismoa egin daitezke, bertan hiru tirolina, luzena baita egin daiteke dela Nafarroako tirolinak luzeena, 900 metrokoa duena, eta arborismoa zer da? Arborismoa da, hori, arnesarekin zuhaitzen artean altueran ibiltzeko, ez? Orduan, baitugu hor lau ekintza, une oro, edo guk parkea irekitzen dugunetik, egoizeko 10:00-tatik, arratsaldeko 6:00 arte, nahi beste alditan errepiketzeko aukera duena, ematen duena. Eta hori, nahi baldin badut tirolina errepikatu, aukera hori izatea, ez? Azkenean, lehendabiziko momentuetan ikusten genuela, esjakintasuna, azkenean tirolinatik botatzearena edo aktibitate hauek egiterako momentuan, ez dakizu zer sentsazioa, zer emozio izango duzun. Así que, behin eginda, agian ez duzu hainbeste disfrutatzen. Hori nahi dugu bilatu, azkenean jendea disfrutatzea, nahi baldin badu errepikatzea, aukera ematea errepikatzeko. Eta hori, aske izatea, goizean, arratsaldean, nahi duen momentuan errepikatzeko. Eta ze espero duzue bezero aldetikan jendeak gehiago Aventura Pro horretara jarraitzea edo ohiko esperientziak jarraitzea edo? Momentuz, hori parkea ireki genuen martxoak 14ean, eta momentuz bi asteburu izan ditugu irekiak, eta momentuz feedbacka ona izan da. Egia esan, azkenean hori jendea errepikatzeana, ez da ohikoa, orduan ondo baloratzen hasi da, printzipioz, aber nola jarraitzen duen. Eta zergatik erabaki zenuten momentu batean zerbait gertatu zen, edo feedbacken jaso zenuten esateko ostras agian, zerbait malguago egin behar dugu hori aipatzen zenuena, ez norbaitek gehiago disfrutatu ahal izateko, bigarren aukera hori egiteko zergatik pentsatu zenuten horretan? Gehien bat, hori, guretzat bezeroa oso garrantzitsua da, beraien esperientzia bikaina eta oso egokia izan behar da, eta aske sentitze hori eta erabakitze hori beraiengan egotea, guretzat guretzat hori pixkat, guretzat ez da erraza izan, honaino iristea, eta hori, hau dena egitea, baina ustez ondo egon daitekela. Ez dakigu, baina printzipioz aber nola ateratzen den. Eta zeintzuk dira aurkitzen diren, Irrisarri-lan barruan aurkitzen diren esperientziak, aipatzen zenuen tirolina, ez zuhaitz artean ibiltzearena, zerbait gehiago dago? Bai, azkenean, Irrisarri-landen adibidez, baitugu 8 tirolina, Irrisarri Pro honetan 3 daudela, luzeenak, baina baitugu eskaintza gehiago, badigu baita zirkuitoa aereoa, azkenean zuhaitzen artean dugun zirkuitoa baita dugu indoor eran, Sabaiean, 4 metrotara, gero badugu baita Irrisarri Express trena, zalditegia dugu baita, ibilbideak, 6 ibilbide ditugu, tematikoak direnak, batean adibidez lantzen da, zentzumenak lantzen ditugu, daun utzik egiteko, bestea begi estaliekin,
Gero baita Zubitibetarra dugu, bai, badugu beste ruta bat, abentura ruta, zeharkatzen duela Zubitibetar bat, 140 metrokua. Eta hori, besarkaden basa dugu, baita badugu gure ikastegia, txondorra egiten dugu, guk gure ikatza egiten dugu, orduan, badugu pixkat, saiatzen gara pixkat denetarik izatea, hori, adrenalina eta ez adrenalina ekintzak eskaintzeko. Bisitari guztien artean aipatzen genuen dituzuela denetariko bisita motak, zein izaten da jarduera arrakastatsuena? Arrakastatsuena, besoran arabera, adinaren arabera eta dena, ez? Pixkat hori, baita azkenean, baitugu bezeroak esan bezala, deskonexioa bilatzen dutenak, eta besteak justo kontrakoa, adrenalina. Egia esan, gure ekintza adrenalinako ekintzen barruan, bai dugula tirolina, bai horrela gustokoena, baina, bado jendeat irrisarri esprestrenarekin, disgolfarekin, edo hori ibilbideekin baita oso gustora ibiltzen dena. Berez, besoraren arabera eta momentuaren arabera baita. Zuk badezu zure jarduera gustokoren bat? Ni oso mendizalea naiz, egia esan, eta egia esan denetarik, momentuaren arabera. Azkenean, gorputzak agian gaur eskatzen duzu zerbait berezia, eta bihar beste zer. Orduan horregatik azkenean alojatuak edo bezero horiek alojatzen direna, agian egun batean egiten dituzte ekintza batzuk eta beste egunean besteak. Orduan egunaren arabera egia esan. Orain esaten duzunarekin daukazula momentu guztietarako badaukazu zerbait eskaintzeko, adin guztietarako zaila da hainbesteko horrelako abaniko zabal bateko eskaintza izatea? Zailtasunak daude, egia esan, ez da dena erresa izaten. Azkenean bezero bakoitza baita eskatzen ditu bereizgarri batzuk edo xehetasun batzuk eskatzen ditu. Eta hori, egia da gure lantaldea oso profesionala eta lantalde bikaina dugula eta hori errazten digu dena. Bai, jende asko darama urte asko bai sektoren eta baita irrisarrin lan egiten eta egia esan guretzat kriston sortea da izatea. Ze garrantzi du zuentzako, aipatzen zuen adrenalina baietz, baina beste batzuetan ere beste gauza lasaiago batzuk edo, ze garrantzi du zuen lanean, zuen esperientzian kirolak eta libera naturarekin konektatzeak? Azkenean, kirola, orain jende asko egiten ari du, gainera pandemia eta gero ikusten ari, gu pandemia eta gero asko hasi gara, bale? Hasi ikusi genuen hor inflexio puntu bat, bai? Jende asko agian ez zuen kirolarik egiten edo naturarekin konexioa ez zegoen hainbeste bermatua, ez, gizartean, eta bai ikusi genuela jendea hasi zela gehiago naturara edo mendira edo itsasora edo dena delakora gehiago esperientzia bilatzen, eta kirola eta natura berez oso onak dira osasunerako. Beraz, guretzat ezinbestekoak dira. Antolaketari begira, okerrez banago, denboraldi hon martxan jartzeko 100 pertsona inguru jarri dituzuen martxan lanean, nola antolatzen da sekulako talde bat? Bai, azkenean hori, esan bezala hainbeste eskaintza desberdin izan da, baitugu departamentu eta lantalde desberdinak gure enpresan, orduan hori, baitugu esan bezala ekipoaren barruan langile asko urte asko daramatela eta hori guretzat abantai oso garrantzitsua da, oso ona, eta hori, hasten gara denboraldien arabera kopuru hori, esan duzun kopurua, igotzen da edo jaisten da. Azkenean ez da berdina denboraldi ertainan behar dugun jendia, edo kopuru jendia, langile kopurua, edo udan. Azkenean kopurua igotzen eta jaisten da, eta azkenean pertsona gara, pertsonen harremana eta zaintzen saiatzen gara, ahalik eta hoberen egiten, eta egia esan
gure lantaldea eta koordinatzaileak, baina ez koordinatzaileak, denek, sukaldariak, garbitzaileak, mantenimenduko jendia, harrerako jendia, monitoreak, egia esan badugu talde sendo bat ja daramatela urte desiente, eta hori guretzat erraztasuna ematen digu egunerokatuzean, aldaketak egiteko, iritziak hartzeko, pixka dena hori lantzeko. Eta jende guzti horren artean, imaginatzen dut, denetarik dagoela, lanpostu pila bat izango dituzuela, enpatzen zenuen departamentuak, eta baina ze perfil profesional mota bilatzen dituzue bertan lan egiteko? Hori, azkenean garbiketan aritzeko jendia, tabernan, jatetxean, hori, sukaldariak, kamareroak, zerbitzariak, harrerako jendia, monitoreak, bai monitoreak tirolinita biltzeko, baina baita beste dinamikak egiteko, mantenimenduko jendea, bai instalakuntzetan aritzeko eta baita mendian lan egiteko, gero ofizinatan giza baliabideetan, bezeroekin harremana izateko baita langileak ditugu, pixkat denetarik, egia esan. Azkenean, arlo edo sektore edo esperientzia hain desberdinak izan da, pixkat denetarik izan behar dugu. Bueno, espero, hainbesteko, hain erantzun zabalen, espero. Bai. Hori, denetarik, azkenean hori, tabernan lan egiteko, jatetxean, alojamenduetan, aktibitateetan, pixkat denetarik izan behar dugu. Eta zein izaten da bertan lan egiten dutenen egunerokoen erronkarik handiena? Azkenean, gure erronka da pertsona orok, guri bizitatzen diguten pertsona orok, esperientzia bikaina eta astezina eramatea. Eta azkenean guk hori saiatzen gara egiten, pertsonei momentu bereziak sentiaraztea eta biziaraztea. Eta nola bermatzen duzu segurtasuna dituzuen jarduera guzti horietan? Egia esan, guretzat hori erronka on bat da eta oso zorrotzak gara baita horrekin eta formakuntza egiten. Azkenean, guk formakuntzak egiten ditugu urtean zehar baita. Azkenean ez da formakuntza hasiera egiten da hasiera batean, baina 3 hilabetero, azkenean hori baita ekipoa zabaltzen juten da denboraldiaren arabera, orduan formakuntzak egiten ditugu denboraldian zehar, eta horrekin egiten duguna da jendea segurtasuna bermatu eta jendea baita hori preste egotea. Jasotzen dituzuen feedbackekin eta sentitzen duzue bezeroek segurtasun hori sentitzen dutela? Bai, nik uste baietz. Azkenean, segurtasunen aldetik bada gauza bat gure formakuntza, esan duguna, eta bestetik guk pasatzen ditugun errebisioak, inspekzioak, eta bidena guk egunero, urtero egiten ditugu. Orduan, horrekin batera, instalakuntzaren segurtasuna eta formakuntzarekin batera, lortzen duguna da oso segurua izatea, eta batez ere hori ematen ditugun briefinyak, hitzak baita, azkenean erabiltzen ditugun hitzak, esaldiak, umei bideratuta edo helduei bideratuta, ez dira gauza hitz berdinak erabiltzen. Azkenean baita hori egokitzen dugu bezeroari egokitzen ditugu. Orduan hori baita bezeroak sumatzen du. Beste berrikuntzatako bat, ostatuak urte osoan zehar irekita izatea da. Zer ekartzen du horrek? Egia esan, aurten hasi gara, azarotik, joan den urtean hasi ginen azaroan, eta aldaketa potente izan da guretzat. Horien arte, martxotik urte bukaera arte genuen, eta jada aurten ez dugu itxi. Alojamenduak ez ditugu itxi,
Eta egia esan hori, urtarria, otsaila, asteartetik igandera irekiak izan ditugu, eta jarraitzen ditugu irekiak egoten. Eta momentuz, egia esan, espero genuen baino hobeto. Aber nola jarraitzen duen, baina hori azkenean hori guretzat motivazioa da, ilusioa, aber nola hurrengo hilabeteetan eta etorkizunera nola egiten duen merkatua. Eta, aztu zei galdetu behar nizuna, bai, zergatik erabaki zenuten ostatua, imaginatzen dut, 13 denboralditara iristeko ondo funtzionatu behar zuen. Ondo funtzionatzen duen horri zergatik erabaki zenuten buelta bat ematez, esatea, ez dugu horrela utziko baizik eta aldatu ingo dugu eta urte osoa irekiko dugu. Bai, azkenean alojamendua eta bezerok eskatzen zigutena, baita pixka bat azkenean guk bakarrik ikusten genuen bideratuta asteburuetara, eta eguraldiarengatik bakarrik 10 hilabeteetara. Baina egia da azkenean, baita bere berezitasuna duela, baita neguan naturan alojatzea, eta hori deskonexio hori bilatzea. Eta egia esan, bai bikoteak edo familiak etorri zaizkigula, bai, urtarrian eta otsailean. Eta aste tartez hori printzipioz guretzat ez ezaguna zen gauza bat, ezaguna egiten ari zaigu eta gehien bat baita bezeroen eskakizunak betetzen ditugu pixka bat, Osea, 12 denboraldi bete ditugu beste era batera, eta aurtengoa horrela hasi dugu, eta izan da gehien bat hori bezeroen feedbacka hartzen, entzuten, baita pixka bat merkatua, hori merkatuko analizia egiten, eta horretara eraman digu. Udaran izaten dituzue haurrentzako udalekuak? Hori da, bai. Oraintxe bertan baditugu inskripzioak irekiak, eta hori aurten ekainak 21ean hasten ditugu udalekuak, eta egongo dira abuztuak erdira aldera arte, gutxi gora bera. Hori, baditugu udaleku desberdinak, 7 urtetatik 16 urtetara, eta hori, baditugu baikeko udalekuak, multiekintzako udalekuak, txefeko udalekuak, dantzeko udalekuak, futbolfeko udalekuak baita. Orduan, hori, pixkat denetarik. Horren eskaintza ere zabala, ez? Zabala, bai. Aipatu ez inskripzio irekitan, norbaitek izena eman nahi baldin badu, noiz arte dago irekita inskripzioa? Bete arte, jada baditugu txanda batzuk beteak ditugunak, bai, beteak ditugunak, eta itxaron zerrenda dugu baita. Baina hori, baditugu bai, uztaila bukaera aldera, abuztua hasiera aldera, bai, hortan oraindik lekua dugu ditugunak. Esan gazu nuke, geroz eta jende gehiago aukeratzen duela Irrisarilandera jutea? Bai, egia esan daramagu urte batzuk, udalekoak betetzen ditugunak, eta guretzat arrakasta handia da, eta lan asko dago atzetik. Egia da hori gure arduraduna, udalekoetako arduraduna kriston lana egiten du, urte asko darama, Mikel. Eta hori, ilusioz askorekin baita, urtero esala egia esan. Guretzat erronka da urtero, eta hori, gauzak hobeto egiten saiatzen, eta aurrera. Eta zer dauka aurrentzako udaleku horiek urtero plazak betetzeko eta urtero horren arrakastatxua izateko? Azkenean guk saiatzen gara, azkenean umeak gurera etortzen dira 6 egunez, 5 gau, igandetik ostiralera. Lantalde oso ona izaten dugu, eta izaten jarraitzen dugu. Azkenean baditugu monitoreak, begiraleak urte asko daramatenak, zuzendariak baita, eta kalitatezko udalekoak bilatzen ditugu. Eta beti ere berrikuntzak saiatzen gara sartzen, aurten adibidez
pertsona sanitario bat sartu dugu udalekoetan, baita sartuko dugu udalekoan, hori, zerbitzu hori eskaintzeko, familiei izandako edo harremana zaintzen du asko baita, edo saiatzen gara behintzat, eta oso profesionalak izaten. Azkenean, umeekin lan egitea oso ona da, guretzat, baina baita ardura asko du. Orduan, oso profesionalak izaten saiatzen gara, formakuntzak egiten ditugu, eta hori da. 2014tik gaur egunera nola aldatu da Irrisarri lan? Lehen aipatu bezala, asko aldatu da, ez da erraza izan, egia esan. Oraintxe bertan eskola asko ditugu baita, udalekoak betetzen ditugu, alojamendua nahiko betea izaten dugu baita, hezkuntzaren harira asko handitu gara baita, baina, klaro, lehendabiziko momentuetan, lehendabiziko urteetan, berria, ez ezaguna, eskola gutxi, hezkuntza gutxi, beti bezala, azkenean urteak pasa behar dira, beraz proiektua hasteko, ezaguna egiteko, bezeroengan konfiantza hori transmititzea, hori dena urteekin egiten da, eta hortan gaude, horretarako lan egiten dugu. Bukatzeko etorkizunera begira jarriko gera, badituzue, orain aipatu dituzun bezala beste berrikuntza batzuk begi bistan etorkizunera begira, edo zeintzuk dira erronka nagusiak etorkizunerago? Azkenean, gure sektorean, feedbacka, bezeroak transmititzen diguna, baita lankideek transmititzen digutena, hori gauzak probatzen ditugu, ez baldin baditugu ondo ikusten aldaketak normala izaten da aldaketak egitea, eta aldaketak egiten ditugu. Eta printzipioz aldaketa gehiago egitea etorkizunera begira, oraingoz ez dakigu. Seguruenik aldaketa gehiago egingo direla, baina aldaketa hauek egin ditugunak, nola etorkizunean, nola funtzionatzen duten, baloratu behar dugu lehendabizi, eta gerokoak. Hori, esan duguna, hau finkatzen den, ez de finkatzen, aldaketak egin baldin badira egingo ditugu, baina beti ere bezeroaren onerako, esperientziarako eta hori dena. Bukatzeko, Xabi, zer esango zenioke inoiz Irrisarri lanera jun ez den norbaiti? Egia esan, hori, guak ateak irekiak ditugula denentzako, esperientzia desberdin bat, positiboa, deskonexioa bilatzen duena, baina aldi berean naturalekin konexioa bilatzen duena, gurera etortzea, denentzako dagoela tokia, ditugu hori esperientzia aipatu ditugunak, esperientzia desberdinak, eta azkenean hori momentu bereziak ematea espero ditugula. Mi esker etortzeatik, Xabi, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen, edo... Ez, zuei eskerrak eman, aukerarengatik, hemen egoteagatik, eta hori, momentu bikaina pasa dugula, mi esker. Mi esker zuei, zuei bezala guk ere ateak irekita, nahi ezuenerako. Mi esker, Marcos. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Aste azkenean, fronte hotz batek eguraldi aldaketa ekarriko du. Goizean iritsiko da lurraldera, eta hodeiak eta euria ekarriko ditu, batez ere ipar partera. Itsasotik datorren haizea nagusituko da. Goizean ipar-mendebaldekoa izango da, eta iparraldekoa arratsaldean. Tarteka enbarazu apur bat egingo du.
Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira, eta 11-14 gradu artekoak izango dira. Ostegunean, giro hotza eta nahasia. Temperaturak beste koska bat egingo du behera. Maksimoak ozta iritsiko dira 8-9 gradura barnealdean eta 11-12 gradura kostaldean. Lainotuta egongo da eta zaparradak egingo ditu, batez ere ipar partean. Egunaren lehenengo partean euria sarriago egingo du eta zaparradak mardulagoak izango dira. Litekeena da 1000-1200 metro inguruan elurra egitea. Haizea iparraldetik sartuko da. Kaixo eta ongi etorri gurera itxaso, zer moduz? Kaixo, mi esker gonbidatzeagatik. Plazer bat, zuek hemen izatea. Gaurkoan Asena elkartearen izenean zatoz, konta eguzu lehenik eta behin, hobeto azalduko dezulako batez ere, zer den Asena elkartea eta nondik sortzen den? Asena elkartea bada Nafarroako endometriosi elkartea, eta sortu zen 2022an, abenduan, 6 gaixo endometriosia duten emakumeek sortu zuten, ikusita behar hori zegoela, Nafarroan ez zegoela inongo errepresentaziorik eta ez zegoen sarerik gaixotasunaren inguruan, eta orduan sortu zuten horren harira. Eta gaur egun nork osatzen du elkartea? Elkartean 60 kide gaude, gutxi gora bera, ari da hasitzen, geroz eta kide gehiago, ari dira informatzen, guregana biltzen eta kideak egiten. Eta hortaz aparte badugu profesional batzuk gurekin lan egiten dutenak, kolaboratzaileak direnak, badaude profesionalak nutrizioan adituak, baita zoru pelbikoan, eta hainbat psikologia arreta egiten dutenak. Eta deskontu bat egiten digute Asenako kideoi. Hori galdetu behar nizun, Asenako kideak denak zerate endometriosia duten pertsonak? Bai. Eta zein da Asenaren helburu nagusia lehen aipatzen zenuen hutsune bat zegoela hor Nafarroan, zein da gaur egun Asenaren helburu nagusia? Helburu nagusia eta azkenaldi honetan, bagaude gehien bat endometriosi unitatearen bila sortzeko asmoarekin. Nafar gobernuari eskatu diogu, osasun bideari, ginekologiako hainbat taldekoekin eskatu diogu, ez dago endometriosi unitaterik Nafarroan, orduan eskatu diogu sortzea. Hori da, helburu nagusietako bat, baina badaude beste helburu batzuk, adibidez, gaixo dauden emakumeei laguntasuna ematea, babesa ematea, informatzea, eta behar duten guztia aholkularitza lanak egiten ditugu. Eta helburua da haiek babestea, denak babestutak, sare bat sortzea, gure arteko sare bat, eta gutxi gora bera helburu hori, gero bestaldetik gaixotasuna ikustaraztea, jendeak ezagutzea, existitzen garela eta existitzen dela erakustea, hori izan alda gure helburuetakoak, bai. Eta helburu horiek, zer suposatuko luke gaixotasun hau ikustarazteak, zer suposatuko luke babes sare hori sortzeak, eta zer suposatuko luke endometriosiaren unitate hori sortzeak? Bale, endometriosi unitatea oso garrantzitsua da izatea, gehien bat, gaixotasuna hasteko ez da bakarrik ginekologikoa, orduan, atentzioa, atentzio sanitarioa hobetuko luke unitate horrekin. Zergatik, ez delako bakarrik egongo ginekologoak, baita ere egongo ziren, baina beste arlo batzuetako o beste mediku espezializatuak egongo zirelako, Digestibokoak, endokrinogoak, urologoak,
Ze, bueno, bada gaixotasun sistematikoa, hartzen du gorputzeko sistema asko, ez bakarrik ginekologikoa. Orduan, behar dugu unitate hori egotea mediku adituekin eta hainbat espezialitateko medikuekin. Bai, horrek, orduan, suposatuko luke, gure osasuna hobetzea, gure bizikalitatea hobetzea, bueno, dena, bai. Babesa ematea suposatzen du, bakardade horri ez aurre egitea. Ze, bueno, gaixotasun honek, baditu fisikoki jipoitzen dizu, baina baita emozionalki eta psikologikoki ere. Orduan, bueno, behar da, babes hori, sare hori. Aipatzen zenuela, gaixotasunak sistema osoan eragiten duela. Hori da. Esplikatu guzu favorez zehazki zer den endometriosia aurrera jarritu baino lehen pixka bat ulertzeko hobeto. Bale, a ber, oso konplexua da gaixotasuna. Orduan, sinpleko erantzungo dut. Bueno, berez, umetokiaren barruan sortzen den ehuna, endometriko hori, hilean behin, normalean, erortzen da, eta hilerokoa, ezagutzen dugun hilerokoa da. Baina, gure kasuan, ehun hori beste gorputzeko beste toki batzuetara migratzen du, eta joaten da, ez? Orduan, edozein organoetan sortu daiteke, migratzen du, eta sortu daiteke. Orduan, bai falopio-trompetara, bai ovariotara, sakrora, beste batzu baute giltzurrunetan, biriketan, diafragman osoikoa izaten da, batzuk burmuinera ere, orduan joaten da ehun hori eta zelula horiek beste gorputzeko atal batzuetara migratzen dute, sortzen dira hor, eta joaten da zauri hori. Zauri bat sortzen da, eta zen egiten du gure gorputzak, natura oso azkarra da, eta orduan bidaltzen ditu hor sistema immunologikoen erantzun guztiak, ez? Eta sistema immunologikoa estresatzen da, orduan sortzen ditu, zauri hori sendatzeko sortzen ditu, bere mekanismo guztiak pizten ditu, eta zer egiten du? Normalean zauri bat dagoenean, egiten duena da lotu, zauri hori ez dakit nola esan, orbaindu, eta egiten du orbaina bat, eta ze pasatzen da, batzutan tejido hori ez du bereizten gorputzak tejido hori bakoitza bere tokian egon behar duen, adibidez, ovario bere tokian, intestino bere tokian ez, eta batzutan egiten duena da lotu dena. Orduan, kasu askotan baduguna da, ondoan dauden, umetokiaren ondoan dauden organoak baditugula lotutak, ez? Pelota bat egina bezala. Orduan, batzutan egiten da zirurgia, eta orduan banatzen dituzte, eta saiatzen dira, ez? Baina beste batzutan, ezin da, okerragoa da erremedioa, orduan geratzen da horrela, eta gerta daiteke intestinoan izatea horren endometriosia, eta orduan lotzea umetokiarekin, baita ovarioarekin, sakroko beste hainbat atalekin, eta hor montatzen da salsan, bai. Oroitzen zera noiz izan zenuen endometrosiaren berri lehenengo aldiz? Bai, lehenengo aldiz izan zen egunkarian, nire amak bidali zidan artikulu bat, eta hor oso testigantza gogorra, irakurri nuen emakume bat, nion gaindik diagnostikoa ez nuen, ez da pentsatu ere ez nuen ez nekien. Eta, testigantza horretan, bazen, ez dakit 42 urteko emakume bat, diagnostikatu berria, eta zera mala, nerabetik arrastratzen, minak eta gaixotasuna, ugalkortasun arazoekin, eta nik pentsatu nuen, emakume honek, gaixotasun honekin, gaixotasun hau baldin badauka, eta nik gaixotasuna ez izan da, kriston minak baldin baditut, ez, hierokekin eta hieroko kanpo, emakume honek gainera gaixotasuna duela
nolako, pentsatzen nuen, nolako minak izan beharko ditu gainera, ez? Gaixotasun honekin. Hau noiz izan zen gutxi gora bera? Ba, esango nuke duela 7-8 urte gutxi gora bera. Ez dakit data zehazki, baina gutxi gora bera. Eta nola aldatu dira gauzak geroztik? Geroztik, bueno, maila pertsonalean asko. Gero sisteman, bueno, ba, ez dakit nik uste geroz eta gehiago entzuten dela endometriosi hitza, ez? Oraindik asko dago egiteko eta ikusarazteko, baina nik uste geroz eta gehiago entzuten dela, ja komunikabideetan, ja, gonbidatzen gaituzue, bai irratian, bai telebistan, eta nik uste geroz eta gehiago entzuten dela. Medikuek, geroz eta, ez dakit formakuntza, baina behintzat ja aintzat hartzen dute hor dagoela, gaixotasun hori, eta badaude pasoak, aurrera eman diren pausoak, oraindik asko falta da. Aipatzen zenituen sintoma horiek, edo gertatzen diren gauzak gorputz barruan, nola egiten dute eguneroko bizitzan? Eguneroko bizitzan dena aldatzen zuen eragina asko du. Sintoma nahiko anitzak dira. Emakume bakoitzari afektatzen diolako gorputzeko atal bat, eta orduan oso anitza dira. Horregatik ere gaixotasunaren konplexutasuna. Ez da bat ere sinplea, eta orduan horrek ere eragiten du. Eta nola egiten du, egunerokoan. Batzuk bajan gaude, ezin dugulako, egun batean esan dezakegu nahiko ongi gaudela, baina hurrengo egunean ez gaude ongi, hurrengoan ez da ere, baina hurrengoan hobeto sentitzen naiz, oso aldakorra da. Faktore, kanpoko eragin asko dago ere. Ez dakit, eguraldiak afektatzen digu, edo zer gauza ez, azkenean gorputza inflamazioa dauka eta sensibleago dago, orduan edo zen kanpoko eragina egin aldizu. Gero, oso kontutan izan behar ditugu, hartzen ditugun pilulak, bai pilulak, gehi suplementoak, normalean, esaten digute egiteko kirola, mugimendua, eta hori, baina, batzutan ezin duzu min asko duzulako. Dieta antiinflamatorio bat jarraitu beharra dago, hori oso garrantzitsua da. Eta, azkenean gauza asko kontutan izan behar dizu, ez? Ez dakit, oso baldintzatuak gaude gaixotasun ondorioz. Eta zergatik da, hain ez ezaguna gaixotasun hau? Alde batetik emakumeen gaixotasuna delako, ez? Eta, badakigu, historian zehar, ikerketak egiteko eta gaixotasunak investigatzeko beti gizona izan dela eredu gisa. Orduan, hor atzerapena dago, ez? Orain bai emakumearen kontua, ez dakit nola esan, aintzat gehiago hartzen dela emakumea, ikerketetan, baina, sistemak desberdinak dira, emakumeen gorputzak eta gizonezkoen gorputzak oso desberdinak dira, gurea konplexuagoa da, sistema hormonala sartzen delako barruan, ziklikoak gara, eta orduan, konplexutasun hori egiten du ikerketetan pizkatatzeratuak egotea. Ez da inbertitzen, ez da ere, emakumeen arazoetan ez da inbertitzen investigatzeko. Orduan, horrek dakarka, diagnostikoaren atzerapenak eta... Hori galdetu behar nizun, arrazoi hauek ere dira horregatik diagnostikoak ere berantiarrak izaten direla. Hori da, bai. Diagnostikoak oso berandu ailegatzen dira, horregatik. Ikerketa gutxi dagoelako, medikuntzak ez daudelako espezializatuak gaixotasun honetan, esan behar da ere, nahiko konplexua dela, orduan, alde hortatik, baina, atzerapen hori gainera egiten du gure bizikalitatea geroz eta okerragoa izatea, orduan zailagoa da. Diagnostiko goiztiar bat eragiten du pertsona hori, gorputzeko atal guztiak pixka bat osasuntsuagoak egotea, eta bera ere bizikalitate hobeagoa izatea.
Aprobetxatuta hemen zaudela eta ahots badaukazula, ez dakigu zenbat pertsonak ikusi edo entzungo duten hau, baina badaude mito edo ideia okerrak endometriosioaren inguruan ezabatu beharko genituzkenak? Bai, badaude mito batzuk. Badago bat oso gogorra dena eta mediku askok aipatzen dutena, esan izan digute, haurdunaldia, haurdun geratu eta gero, gaixotasuna bukatuko dela. Edo gaixotasuna duzu, haurdun geratu ez zarelako eta ja berandu zoaz. Orduan, horiek mitoak dira, mito hutsak, ez da egia. Badago jendea, haurdun geratu eta ondoren okerrago dagoena, beste batzuk berdin, baina ez zaizu pasatzen. Esan behar da gaixotasuna kronikoa dela. Ez zaigu gustatzen bat ere hitz hori kronikoa, ematen du ja, zaudela hor, betiko, baina egia da, kronikoa, ez da desagertuko. Ez da kendu eta kanpora, ez. Esaten da ere, histerektomia bat egin eta gero, eta ugal organoak kendu eta gero, bukatu daitekela. Ez da egia. Badaude ereduak, emakume ereduak, eta azkenan dauden emakume, histerektomia egin eta gero, endometriosia jarraitu duela. Badakigu hormonodependientea dela, eta ostrogeno horiek oraindik joaten dira, areagotzen eta zabaltzen gaixotasuna. Orduan, mito asko dago, bai. Gero, mitoa ere bada, hileroko mina mingarria dela esaten dutenean. Askotan ere joan gara medikura edo urgentzietara, kriston mina daukat, ez dakit mesedez lagundu, eta baina badakizu zer den hilerokoa, mina ematen du. Hori ere normaltzat hartu da eta mito bat da. Ez du, mina dagoenean zeo zer dago. Izan daiteke endometriosia, izan daiteke beste gauz bat, baina ez da normala. Ohikoa, tamalez bai, baina ez normala. Esan ez dakigu oraindik asko dagoela ikasteko honen inguruan. Bai. Eta ze garrantzi du endometriosiaren munduan genero ikuspegiak? Lehen esan dugun bezala, funtsezkoa da hori. Eta lehen esan dugun bezala, emakume gaixotasuna denez, gutxiago ikertu da, tamalez, sistema patriarkal batean gaude eta bide izan gara, eta orduan horrek ere eragina du, beste eragin bat da, ez? Beste ondorio latz bat da. Orduan, ez dago gehiago esaterik, nik uste nahiko, ez dakit nola esan. Asen elkarteri buruz hitz egin da orain, zer da asenak eskaintzen duen babes horrek ze garrantzi du endometriosia daukaten pertsonengan? Oso garrantzitsua da, esan dugun bezala, babesa izatea. Azkenean, gaixotasuna oso mingarria da, ez gaitasuna sortzen du. Zaila da ulertzeko ere, emakume bakoitzak modu batez bizitzen du eta modu batez eragiten dio. Orduan, oso zaila da, eta orduan gure artean sare hori izatea oso garrantzitsua da. Babes hori izatea, momentu batean konsulta batetara, ez dakit, gure testigantzak, gure artean, nire gertatzen zaila gauza bera, begira niri, ez dakit, askotan, asko ikasten dugu gure artean ere, begira ezagutu dut mediku bat, Bartzelonan, Bartzelonan aurreratuagoak daude, eta badituzte mediku talde osatuagoak. Eta ni joan nintzen Bartzelonara, eta pilula hauekin hobetu dut zera alde hau. Eta orduan, gure artean ere ikasten dugu, entzuten dugu elkarri, eta oso garrantzitsua da. Eta gero, ahotsa izateko, gaixotasunan honen ahotsa izateko Nafarroan, ez dakit. Orain arte ez da egon, orain arte, elkartea sortu zen arte ez egoen eta oso garrantzitsua da. Medikuei ere, pizkat ez dakit, presioa edo informazioa ere emateko, eta
Bueno, Zein da elkarte barruan, zuen artean aipatzen zuen asko laguntzen zaretela elkar, zein da gehien aipatzen den kezka edo arazoa edo... kezka edo arazoa, bueno, denetarik. Gehien bat, medikura joaten garenean edo urgentzietara joaten garenean, atentzio falta, ez? Somatzen dugu ez dagoela, bueno, medikuek ez daudela oraindik ere, bueno, badaude ginekologa espezializatu batzuk, bale? Badira 3-4 gu atenditzen digutenak, baina jan konsulta zehatz batekin. Eta ez, urgentzietara joaten garenean edo gure familiar medikura joaten garenean, gure kezka da, hori ikusten dugula ez dutela erantzunak, ez? Gertatzen zait, hau zer egin dezaket, ez dakit, galdera ez dakit, edo eske zure gaixotasuna oso arraroa da, ez dago ikertua, orduan ez dakite batzutan erantzuna ematen, eta horrek ematen duen beldurra. Orduan, beldurra da, ez? Gure artean sentitzen dugun sentimendu nabarmenena da beldurra. Kezka hori, ez? Ez dakite zer egin nire arazoarekin. Egoera horren aurrean, aipatzen zuen osasun sisteman dagoen hutsune handi horren aurrean, zein da zuen aldarrikapena edo zer da eskatzen dezuena zehazki? Bai, oraintxe bertan bagaude eskatzen endometriosi unitatea. Guretzat oso garrantzitsua da unitate hori sortzea, ikuspuntu ginekologikotik bakarrik ez gintuelako ikusiko baizik eta beste ikuspuntu zergatik, baditugula beste organo batzuk afektatutak. Orduan oso importantea da digestiboak, digestiboko espezializatuek egotea, baita ere nutrizio aldetik ere psikologia aldetik, urologoak, endokrinologoak, eta denak haien artean koordinatzea gure, ez dakit, konponbide, zehatz eta pertsonal bat emateko emakume bakoitzari. Orduan oso garrantzitsua da, hori da gure aldarrikapen orain ari garen aldarrikapena egiten, parlamentuan egon ginen, eta laguntza eskaini ziguten, eta ari gara pixka bat horretan, ez? Oso garrantzitsua delako, eta beste aldarrikapena diagnostiko guztiarrak egitea. Nerabe batek ja hasten denean hileroko minekin eta hasten denean ja osasun arazo hauekin, protokolo bat egotea. Protokolo bat egotea oso garrantzitsua da kasu hauetan. Eta gaur egun badago nahikoa profesional eta formakuntza unitate horretarako, edo atzeragotik bultzatu behar da formakuntza prozesu guzti horretan, gaixotasunaren ezagutzan eta... Ez dakigu nola dagoen puntu hori. Bai egin genuen elkarte bezala, egin genuen kesa kolektibo bat. Eta sartu genuen osasun bidean eta eskatzen genuen, badagu ginekologo, lau ginekologo hauekin laguntza, eta haiek eskatu digute baita ere, hau mugitzea, presioa behar delako, haiek eskatu dute eta esan diete ez garela nahikoak, emakume nahikoak, orduan, gu demostratu nahi dugu, garela nahikoak, geroz eta gehiago, 10-tik 2 pairatzen dute gaixotasuna, eta gehiago egongo dira, baina diagnostikatu gabeak. Orduan, oso garrantzitsua da unitate hori izatea, protokoloak izatea, diagnostiko goiztiarra izateko, eta mekanismo osasun bidetik, mekanismo guztiak eta baliabide guztiak hor jartzea laguntzeko etorriko diren beste Aipatzen genuen osasun sisteman zer aldatu daitekeen, gizarte mailan zer aldatu beharko litzake egoera hobetzeko? Gizarte mailan ez normalizatzea. Emakume batek esaten duenean kriston minak dituela kasu egitea, arreta egitea, ez? Ez dakit nola esan. Orain arte kasu ez digute egin eta hori aldatzea pixka bat. Kontzientziatzea ere zertan datza gaixotasun hau, eta orokorrean hori ditzake sistemak zer egin dezake, emakumeak kontutan hartzea, ez? Baita osasunean ere. Gizartean edo inguruko edozein pertsonak
endometriosiaren berri izateak ikusgarritasun horrek zer ekartzen dio? Diozu gaixoa berari edo zer ekarri aldion. Hombre, babesa sentitzea baita ere, ez? Babesa sentitzea, ez dakit, ulertzea ere, nola, ez dakit nola esan. Ulertzea pizka bat, sentitzea elkartasun hori, sentitzea babesa, ez dakit, sentitzea, esaten duena, aintzat hartzen dela, eta badagoela, logikara baletik, badagoela azalpen bat bere mina ulertzeko, ez dakit. Eta kontrako lekuan jarrita, zer sentitzen du gaixotasuna duen pertsona batek ez jakintasunaren aurrean topatzen denean? Beldurra, kriston beldurra, bai. Babes eza, beldurra. Bai, guri gertatzen zaiguna ez dela garrantzitsua, ez? Sentitzen dugu. Ez garela garrantzitsuak. Eta zer egin dezakete adibidez gu bezalako komunikabidek egoera hobetzeko? Gaur bezala, gonbidatu, hitz egiteko, azalpenak emateko, ikustarazteko, eta, zuen eskuetan dauden gauza egitea, hori. Eta pertsona norbera horren inguruko jendea, lagunak, familiak, zer egin dezake pertsona laguntzeko? Babesa eman, lehendabizikoz babesa eman, beti babesa. Baina, gaixotasunari buruzko informazioa bilatu, hori ere asko laguntzen du. Batzutan, sentitzen duguna da, gure ingurukoek ez gaituztela ulertzen, ez? Ez dutela ulertzen eta laguntzea ere onartzen, guri kostatzen zaigu, onartzea zer dugun, baina beste haiei ere kostatzen zaie, ez, ulertzea. Adibidez, plan bat egiten dugu, eta oso zaila da luzerako plan bat egitea. Hurrengo astean geratuko gara, hurrengo astean bazkari familiarra. Lortu behar dute, agian ezin garela joan. Gaur agian esaten digula bai, elkartuko gara, baina gero ilagatzen da eguna, eta kriston zorabiak dituzu, goragaleak, ezin zara altzatu, edo minak dituzu, eta ezin duzu aurre egin, ez? Plan horri, topaketa horri. Orduan, ulertzea hori ere. Orduan, horretarako hori ulertzeko, gaixotasunari buruz informazioa bilatu. Bai, gehien bat. Pixkanaka bukatzen joango gara, orain, etorkizunari begira, oraintxe bertan zabiltzaten aldarrikapena endometriosaren unitatea sortzeko, baina badituzue beste helburu batzuk edo etorkizunera begira beste helburu batzuk? Bai, gure helburu orokorra da ikustaraztea, gehien bat, azenako kide berriak hurbiltzea guregana, edo, azkenean hori da oso garrantzitsua, kide gutxi gara eta badakigu diagnostikoa jende gehiago duela, orduan, bildu etor daitezela eta bildu gaitezela, eta guregan babesa eta aholkuak lortu aldituztela, orduan gure helburuetako bat hori da. Beste bat, jarraituko dugu endometriosi unitatea bultzatzen, ea posible den egunen batean, eta epe motzean baditugu jardunaldu batzuk, Tudelan bilduko gara osasun jardunaldi eta ospitaleko osasun jardunalduetan. Badago erronkari baiaran maiatzean ere ez dakit zehatetan, baina emakume eta osasunaren beste jardunaldi batzuk, eta hor ere parte hartuko dugu. Eta jarraituko dugu horretan, gure helburua ikustaraztea. Existitzen dela, hemen gaudela, eta norbaitek hurbildu nahi baldin badu, hori, jasoko dugula. Azena sortu zenetik, 2022tik gaur arte, nabaritu duzue ikusgarritasun hori handitzen joan dela? Bai, joan da.
joan da ikusten da, baina poliki-poliki. Bai, izan da ikuste azkeneko hilabetetan, azkeneko urteetan, orduan gehiago mugitu da eta gehiago ikusi da. Bai, bueno, gero ere esan beharra dago dokumental bat egin genuela, eta dokumental horretan, zabaldu dugu, gonbidatu gaituzte hainbat zineforumetan eta zinemaldietan parte hartzera, eta horrek ere egiten du ikustea, hor badagoela atzean sare bat, benetako testigantzak daude dokumentalean, baita profesionalen testigantzak ere, ginekologoak ateratzen dira, espezializatuak dauden ginekologoak, ateratzen dira ere hizketan, eta pixka bat hortik. Eta nola ikusten dituzue, datozen urteak ikusgarritasunari buruz hitz egiten, espero duzue handitzen joatea? Bai, espero dugu azena handitzen joatea, espero dugu intzidentzia gehiago izatea gizartean, espero dugu lortzea behar dugun endometriosi unitatea, ez dela kapritxo bat, dela benetako behar bat, benetako atentzio ona izateko, eta gure baldintza eta gure bizi baldintzak hobetzeko, eta espero dugu hemendik ateratzea zer polita, sare egonkor bat, eta ber. Bukatzeko, Itxaso, ze mezu bidali nahiko zenioke gizarteari, endometrisiari buruz hitz egiten ari geran honetan? Implikatu daitezela, gizarteko arlo guztietan jendea implikatu daitezela, ez begiratzea beste leku batera, implikatzea, informatzea, gaixo batek edo ez dakien diagnostikoa oraindik ez duen baten batek edo diagnostikoa berri duen beste batek guregana hurbiltzea, babesa ematen dugula eta beste informazioa eta aholkularitza eta orduan gizartea aurrera pausuak ematea gaitz honen inguruan eta Mi esker etortzeagatik, Itxaso. Mi esker zuei. Ez dakit bukatu baino lehen, beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Bez errapikatzen, ari naiz hemen gaudela. Hemen gaudela, bai zuentzat, komunikabideentzat, baita ere osasun bideako medikuentzat, hemen gaudela, behar ditugula, hor, gurekin lanean, eta gizarteari esatea ere mezua garaia dela, mesedez entzun gaitzatela eta aintzat hartzea. Mi esker, egiten duzuen lanagatik baita ere, eta behar dezuen erare, beso irekekin jasoko zaituztegu baita guk ere. Mi esker. Hurrengora arte. Hurrengora arte. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? Arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.